Haupa, ekipo. Bueno, aurreko saioen beroketa ingauen, mugimendu artikularren bidez. Saio hontan, zentrua landuko, bale? Zentrua indartuko korea hain zuzen. Hortarako 3 bloke landuko ditugu. Lehenengo blokian, 10 errepikapen ariketa bakoitzian. Ados? Lehenengo ariketa, rodillo erdi. Zuzendu bizkarra amaieran. Bigarren ariketa, oreka. Oreka, bigarren mailan. Hiru, eta laugarren maila. Ostean, masajea. Hurrengo ariketa, bularan elebazioa. Ostean, bularan elebazioa alboz. Hurrengo ariketa, bularan elebazioa alboz, txandaka. Jarraian, pelbisan elebazioa. Ostean, bularan elebazioa, orpoak ikutzen. Jarraian, berriro, pelbisaren elebazioa, besoak atzean. Ostean, alboz, bularraren elebazioa. Alde batera eta bestera. Jarraian, buruz bera, lumbarrak indartzeko. Txandaka, kontrako besoa tanka, eta lau gorputzadarrak batera. Bizkarraren hiperextentsioarekin. Lehenengo blokea amaituta.